Kaixo denoi eta ongi etorri aurtengo 19. kameratoiko ediziora. Eskerrik asko zuen parte hartzeagatik, izena eman duzuen guzti-guztioi, eskerrak eman nahi dizkizuegu. Ezer baino lehenago, esan beharra daukagu, webgunean dauzkazuela lehiaketaren oinarriak eta hoiek irakurtzea oso garrantzitsua dela. Lan guztiak igandean eguerdiko 12ak baino lehenago bidali behar dira WeTransfer bitartez. Urmetraiek gehienez 3 minutu terdi iraun behar dute. Derrigorrez, Lekeitioko 2 leku emblematiko agertu behar dira. Eta euskara hutsean izan behar dira. Kontutan izan, gaiarekin batera 2 ezaugarri multzo, ezaugarri orokorrak eta ezaugarri teknikoak. Multzo bakoitzetik 2 ezaugarri txertatu beharko dituzue zuen laburmetraietan, baina modu koherente batean. Webgunean topatuko dituzue. Prest al zaudete? Urduri, aurtengo gaia izango da atzo, gaur, bihar. Kamera prest, esan dezagun hasi dela jada ofizialki 19. kameratoia. Animo eta sorte on guztioi, oso ondo pasa eta eman zu burmuin hoiei, así que ez zaizue besterik geratzen, grabatzen hastea baino. Ekin eta igandean ikusiko dugu elkar. Esarka handi bat.